Teknologia berrizen inguruan o informatikan inguruko zer lanen bat topatzia, ikasi oten dana garatu alizeteko. Bueno, betiani gustatu izan zat informatika, nahiztak bere ejemploa jarraitu du bereak ikasi zauen informatika, gertutasunagatik da MU dakon izenagatik ona etortzea erabaki nauen, Gainera MU badauko ondoko enpresekin harreman handia, eta horrek abantai bat izango zan gero lana topatzerako orduen. Igual hasieratik ez da erreza ikustia erabaki ona izen zan edo eta nire ustez nik hartu izen noen eban erabakia oso nahi izan zen, nik oso gustora ibili naz MUn da nire ibilbidea garatzen itxiozta, nik nahi izan duten espezialitatea garatu da oso gustora ibili naz. Aurrekortuan bukatu nahuen nire informatikako graduko karreria eta nire gradukaerako lana inauen ikerlanen, hemen arrasaten dauen ikerketa zentruan. Da, hortik gauza asko ikasi nituen, azkenien enpresa girua zein zan ikustia, 8 orduko lanaldi bat ikustia zezan, gu ohituta gauz azkenien klasera etorri da gure edade berdineko jentiakin ibiltzen, eta han jente desberdinakin harremanetan jarri behar izan ninen, da gauza horrek aportatzen dauen gauza asko ikasi nituen. Graduko hirugarrengo mailan hasi nintzen lanak da ikasketak partekatzen, da hasi nintzen hemen eskolako idazkaritzan. Da hor gehien bat iten nauena zan, datu basiakin eta web orrialdeakin lan. Da horrek aporta nahi zen zen eskolako barruko funtzionamendua ikustia eta bestaldetik nire ikasketa finantziatzeko bestera bat behizen zen. Aurten hasi naz hemen unibertsitatean sistema txertatutako master bat egiten, 2 urtetako masterra. Da, gehien bat alboko unibertsitateetan ze master zozen ikusita, hausan gehien bat informatikara lotuta zauen masterra. Da, nola azkenien informatika sistema txertatua gaur egungo enpresetan oso presente dauzen hori garatzeko aukera izen dut hemen. Mondragon Unibertsitateak azkenien ikasteko beste modu bat eskaintzen dozku, Bolonia sartuta dauela eta azkenien harreman asko dau ikasle da irakaslien artean, lantaldiak importantia dira, eta hori eskertu egiten da, ikasteko beste modu da. Da, hortaz aparte gainera, hori lan ikastiana bideratzen dozku, hor ikasleak diru sarrera bat eukin alizeteko, da horrek ikasleai asko aportatzen dutza.